No guztioi, bai. Bueno, printzipioz, ingo pixka testinguratze bat, batez ere, etorri garela, komentatzeko Errenteriko udalak gaztentzako etxebizitza komunitarioaren deialdi berri bat ireki dulako. Dakizunez, Errenteriaren mutensionatuan dagoela izendatuta, daukagu baitare bere momentuan hori egiteko prestatu genuen diagnostiko bat, nun, ikusten genuna, gazten politikak reforzatu behar ditugulak, eta nahiz eta hemen Errenterian emantzipazio tasak ez direla, edo daudela nola EAE-tik pixkat altuagoa dira, 37%, gutxi gora bera, pixkat ere ikusten genuen reforzatu behar direla neurriak, eta nahiz eta gaztetxebizitza komunitarioa lehenostikan zetorren, ikusten dugu orain berriro deialdi berri bat irekitzeko interesgarria dela reforzatzeko hori. Neurri horiek ere badaude jasota etxebizitza plana baita ere, eta hori dago nolabait gure apostua, pixkat ere osatzeko beste politika egiten ari garela, batez ere bultzatzeko alternatiba ditazionala baita ere gazteentzat. Aldaketak egin dira ordenantza berriarekin eta deialdi honi begira. Hasteko, deialdia zabalik egongo, jadanik zabalik dago maiatzaren 12 arte. Eta bertan, lehendabiziko baldintza da 18 eta 35 urte bitartekoentzat bideratuta dagoela etxebizitza hau. Etxebizitza orokorrean 26 logela ditu, baina deialdi honetan 11 logela argitaratuko dira edo eskainiko dira. Eta, 26 etxebizitzaz gain, esatea baitare, etxebizitza honek amankomunean dituen hainbat eremu dauzkala kohausinean oinarrituta. Eta, era berean, etxebizitza bakoitzaren alokairuaren kostua, baitare esatea diru sarren araberakoa izango dela, hau da, eta prezioen progresibotasunaren printzipioa aplikatuko dela errentei erreparatuz, bakoitzaren errentei erreparatuz. Eta, beste baldintza batzuk badaude, eta horiek ikus daitezkela bai gazteriako webgunean, eta bestela gazteria.errenteria.eus, bestela deitu daitekela baitare gazteriako telefonora 944449606, edo gazteria@errenteria.eusera idatzi dezakezutela pixkat oinarriak eta ordenantzak begiratzeko. Nik ere komentatu nahi nun ere bai, pixkat bukatzeko, ez dela proiektu bakarra daukaguna baita ere herrian, gaztetza baita ere zuzenduta, baizik eta baita ere 2021 jarri genuen martxan Arramendiko etxebizitza gazteentzako ere bai, eta nik uste dut ere horrekin ere osatzen dira baita ere pakete guztiak, baita ere bizkat bultzatzeko gazteentzako aukera habitazionalak, jakindare eta lehen igual ez dute aipatu, badagoela baita ere Donostian ere nolabait presio bat eragiten gaitula baita ere nolabait herrian dauden metropolian barruan.